Zenbaki bereziarekin estrenatuko dugu udazkena, jakinen, zergatik eta zertarako Jose Azurmendi, izan ere, Joseren eta Jakinen arteko harremana, bizitza oso baten harremana izan da, eta hortik dator aitortza eta omenaldi kutsua duen zenbaki honen osaera. Joseek uztailaren batean utzi gintuen, eta haren horitzapenez eta omenez, zenbaki koral bat osatu nahi izan dugu, Euskal Herriko kultur alorreko eta pentsamendu alorreko hainbat eta hainbat laguni parte har dezaten eskatuz. Korala zenbakia inoizko koralena jakinen historian. 80 testu biltzen ditu eta 10 artikulu grafiko ere bai. Ia 100 lagunek parte hartu dute zenbakian eta guztiz poliedrikoa da parte hartze hori, bai gaiei dagokienez, bai hurbilketa moduei dagokienez, begiradei dagokienez, estiloz ere hitz lauzkoak daude, bertsoz, poemaz eta irudiz osatutako lanak. Zenbaki amaieran, herri heresia deitu diogun atal bat gehitu dugu. Hain zuzen, heriotzaren albistea jakin da, hainbat eta hainbat lagunek bidali zizkiguten dolu mezuak biltzen dira hor. Azalean, Irantzu Pastorrek osatu du, Joseren argazki eta esaldi batekin irudi konposizio bat. Eta kontrazalean, Joseren olerki baten zati bat erantzi dugu. Gizon honek ez du hil nahi, libre nahi du.